Bilduren kasua bereziki mingarria da, mingarria, oso. Eta ez dut esaten Madrilgo negoziaketagatik. Euskadirentzat lortzen duten guztia, Euskadirentzat ona bada, ongi etorria izan dadila, ongi etorria izan dadila. Guk sekula ez diegu esaten dilista platerkada baten truke egiten dutela. Eta ez gara jeloskor jarri, lehenagoko egunean esaten zuten bezala, erakunden bidetik sartu direlako eta besteen modura negoziatzen hasi direlako, jeloskor gu, ez jauna. Gu pozik jartzen gara, pozik. Berrogei urte eta gero, hau, berrogei urte igaro dira, berrogei urte berandu, baina azkenean egin beharrekoa egiten dute eta egiten ari dira. Hau da, eta hori serioa da, hau da norbere ibilbide politikoari egin ahal dion osoko zuzenketarik handiena. Bai, berrogei urtetan hortzez, aginez, eta zoritxarrez beste gauzekin defendatu duten estrategika politikoaren porrota. Porrota galanta. Zertarako berrogei urteko estrategia, Espainiako erregearen etxeko aurrekontua bai esaten amaitzeko, horra hor beren garaipena, horra hor beren iraultzaren garaipena. Porrota.